Bueno, ametsa. Importante. Entzun horretaz, Han agertzen naiz ni, baso ilun batean, bidexka batetik aurrera noala. Martxa nordikoa egiten. Hor ja jabetu nintzen amets batean nengoela, ze amets batean soilik ikusiko nauzu martxa nordikoa egiten. Printzipio batzuk ditut. Hantxe noa, bidean aurrera, azkar, ze dakizuen moduan martxa nordikoan sekulako abiadura hartzen da. Eta bapatean, sasi artean, entzuten dut zerbait mugitzen ari dela. Martxa eteten dut, frenatuz, noski. Gerturatzen naiz, eta berriz ere, sasi artean, entzuten dut alako astindu moduko bat, edo. Beldurtuta, begira hasi, eta hantxe topatzen dut, Andoni Ortuza. Irribarretxu, niri begira. Ni xokeatuta. Galdetzen diot, zer egiten duzu hor, Andoni? Eta erantzuten dit. Kopeta igurtzen badidazu, zuk nahi duzun dezioa egi bihurtuko dut. Zuk nahi duzuna. Pixka bat pentsatu eta aurrera egitea erabakitzen dut. Kopeta igurtzen diot. Eta zai geratzen naiz, jeinu bat edo, noiz agertuko ez da. Ez da jeinurik agertzen, esaten diot. Andoni, eta jeinua, ze jeinu! Jode, ez dakit, esan diozu, kopeta igurtzeko, pentsatzen dut, ez, kopeta igurtzeko eskatu dizut gura nuelako. Baina jeinua ni naiz, eskatu niri nahi dutzuna, eta bete araziko dut. Orduan, ametxaren barruan, hasten naiz pentsatzen ze eskatu, ez da? Bukatu daila munduan gosea edo violentzia edo martxa nordikoa. Eta azkenean, ez dakit zergatik esaten diot. Egan egin nahi dut. Momentu horretan, Andoni, sasi artean gordetzen da. Eta han agertzen da, Maialen Iriarte. Ni gana gerturatu eta esaten dit. Kaixo, Antxon. Bueno, kaixo, Antxon. Esan didate egan egin nahi duzula. Bada, igo nire flekillora, eta guazen. Igotzen naiz, eta han, Maialenen flekillo gainean igota, egan infinitoan desagertzen. Hori da nire ametsa.